Solairu honetan aurkituko dituzu Europako alerik zaharrenetakoak, jokorik bitxienak eta baita dokumentu berezienak ere. Harrigarria da, bai? Dena den, karta konkretu baten bilan abil. Bateko urrearen bilan. Bateko urre hori Heraklio Furnerrek egin zuen lehen karta sortakoa da, orain dela 150 urtekoa. Nire eskuetan nuen, esku aurrean kabitzen zitzaidan brontzezko laugarren pieza. Furnierrek bateko urrea estanpatzeko erabili zuena. Gizaburu baten forma zuen. Bai, Gorrotxategi jauna, museoko telefonotik ari naiz daika. Albiste txarrak. Iratxeren alabak ies egin du. Ez, nik ere ez dakit nola alde egin duen.